Basotxo batu eskaera serioa, Carmen egunez egin behar da zerbait extraordinarioa. Baina gurik ezeixu eskatu, traizinorik ezein jode, nik eneuskixurik emongo, ez da hileta gero be. Gaur izango da lehenengo eguna, eta azkena gainera. Egia esan biak joan behar dut analisiak eitera. Baita oinarte edan dozu ba, gabero ura. Danok dakigu txarra dauena, baina bultzeta barrura. Txarra dago bai oso txarra, baina tragoari ekin. Nere odolean dositxo bat gutxienez ager dedin. Medikuak jakingo dau ondo, odolean ura nundan. Baina txikiteroa ura gazta, gure atletik segundan. Ara atletik segundan noski, visionarioa da bera. Azka egin beharreko gauzetako bat, ura uedatea ote da. Betu zerbidu egingo deutzut, basotxoa pitxi, bota eixo apur bat barra kontran, ta bestea bertan itxi. Zuk edan zure baso erdia, nere inbiri gogorra, ta ura edatekotan ura nik bota behar dut horra. Lehen lagunak izan ginen baina, hau gogorra da zepena. Bigarren gerra mundialetik pasauiatan gogorrena. Arrazoi dezu elkarren lagun, poteoan 1000 urte, ta huenon uste hau bai gogorra, ura kobratu iten dute. Gaur Carmen egunen, da herriko jentik ez duke biherrik, baina kanpun biherra itzen dena, eta gaur biherra duke. Goizeko 7:00 autu bizarta zoiezela, atzok egituteko rikusiozu zuen totalien.